kaixo, Jonander Urresti, eskerrik asko gurekin egoteagatik. Eta, tira, bueno, ez dakit nola zauzen, nola daukasun oina. Bueno, hor dabil, rekuperaten oina. Bueno, hemen eroso gauz. Tribis baserri galdura etorri gara, hain galdua ez dagoela. Kostatu jata pizkat aurkitzie, baina hemen gauz. Kontatuko diguzu zer den paradisu hau, ezta? Bueno, hau da Tribis, hor atzen ikusten dena da Tribis baserrize, eta, bueno, teorizen da Bizkaiko baserririk zaharrenetarikue, behintzet, Bermiokue seguru nipe bai. Eta, bueno, batez beda niretzako, nire familizen txie, esatik ez, no? Hemen nik haman parteko atzitxeta muma zetu izen dut ez bizitzen, eso horratzien, zeni jaiz duterako ja bastante eroritxe egon zan. Bai hemen, etxe honetan, oin ni bizinagien etxien. Eta, bueno, azken 6-7 urtietan nire etxizen da, lehen nire hona torte nintzen, noizik behin, atzitxeta muman etxera, zeni berez kalekumi nahi, oza, Bermion bizi izen nahi, bizi guzti zen. Da, azken urtietan, hemen abil bizitzen, da, hemen gabiz bizize aurrera taten. 7 urtez, esan dozu, aldaketa handia izan da, herriko umea izateaz, ona etortzearekin, aldaketa handia edo? Bai, a ber, bizi guzti zegoen agilez oso urre, ametik, osaia ez zetuten hauen, eta dana ez zetuten dut. Ondo, bai egize da, bizi oso ezberdin edala, badibes guk Bermion ez genduen okitzen balko iripez. Eta hemen ari zetie ordoz ikurten kalera, bai, alde handiz dago. Beren gau segunak eta txarrateakoz, klaro. Claro, hombre, kotxea gazegun barsarie medikan. Kotxe gure estremidade bat bihurtuten da. Bai, bueno, gure profesinuen eta Bermiotarra izen da, alan dabe kotxin ibilbin nahi egon guztizez, urrun gauz. Bai, urrun zauzi. Hautzagan zeharkatu behar data gana, beraz, bai. Bai, etxagan edo soiu bi partitatik. Bai. Egia da, 7 urte esan dituzula, orduan pandemia garaian ere hemen harrapatu zintuzten, bai zure bikotea eskerrak hori da esan nahi dudana. Sortzeko, ez dakit, tartea izango zen duen garai hortan. Garai horretan ingen duen traktor bat restaure. Jo, bueno, hori ere sortzea da. Santi Agirzabalak mondozkune traktor zarra euren etxekue, da pandemi zeldu zen, da, bueno, hasi ginen hor YouTubeen ikusten mekanikako bidizuek, eta da hor. Bai, sortzeko, hor hartu genduen, erdun dozkun, Antigone egon zan estrenateko, edo zer da atxeratu izan, edo hor, bai, inpaz bat sortu zan hor. Da, ez dut oso garai sortzaili moduen gogoratuten. Hain zan raruen mundue, hainok ez dakizen berriro existiko bazan mundue, orduan, bueno, begiz esan hemen ikusitxe gentiek zelako bidizu botatezan dagoen Madrilen, zelan bizizien patizo baten, ez dakiz zer, da genti etxetik urten barik eta hori, hemen, hori, gero entzuten ginen supermerkature eta ize goguegaz ikusteko zer da, hemen bastante, ez dagote epikarik, beti zan dut, ez dagotela epikarik, kontateko pandemia garaiko epikarik, nik ez dut bizi zen, ze ondo bizi zen gara. Bai, eta gainera epika gitzi uste dute egon zala, baina egia da, bueno, jende asko netzat izan zalako momentu bat gehiago sortzeko, edo bai, baita ere kultura gehiago kontsumitzeko, nahiz da kontsumitzeko agian ez den hitzik egokiena, baina beste batzuk egon ziren nolabaiteko blokeo baten, ez da, sortzeko blokeo baten, edo beste gauza batzuk egiten. Bai, bueno, egia da, lotu nahi nuela, Tribis baserri galduen izan zan zure lehenengo, bueno, aurkeztuko du zure burua, esaten duzu filosofoa esarela, baina filosofiako ikasketak egin dituzu, eta gero interesgarria da nola batzen dituzun filosofia eta antzerkia, garatuko dugula hori ere. Baina esan nahi dudana da, kontatu zendunaren arabera, hori filosofiako ikasketak burutu zenituela Donostin, bai, eta aldi berean edo sartu zinen antzerki talde baten, Bai. Konta iguzu hau... Bueno, nik bizi guztizi nahi bastante teatrerue, titiritero Bermino esaten dala esparistek itzen bizi guztize. Eta, bueno, supongo, itzen partetik bastante cinefiluek eta musika saliek eta izen diez, da gero haman partetik garbo asko. Berbion jasa esaten da, no? Como jentie, hori, flamenkue. Eta...
ba, ez da hitz, hortik edan da, eta ba, eskolan eta lagunek ez da gizero, ba, beti okintzot joera hori. Ba, egiz izan, inoz nahi plantie serioski eitxie, igual inoz ez toz explike, estudizeten dan profesinio atala, bez, oza, bueno, entzun ginen. Eta, bueno, de hecho, nik lehen nagoen zientifiko-teknologiko, da gero, sartu nintzen filosofiara. Da, filosofian ikasten nagoela, hor grupo bat egon zen, antzerki talde bat Maite Agirrek zuzentzen zauena, da hor sartu nintzen, da izan ba, super gustora, no seke, ba, bueno, hasi nintzen, ostra, que guai. Bai deskubriten antzerkizek barruen ze tripedako zen, ez da, oso joera groteuskiarra zan Maite Agirrena, oso fizikue, eta oso gustora zenten nintzen hor. Eta akaba zan filosofia, eta justo dantxertiko eskolia egiri zan Bilbon, eta purbet de rebote, bebai, ba, hor sartu nintzen, egin hauen probak bigarren geratu nintzen, azate, bueno, venga, ba, aurrera. Egin hauen nire buru ikusten bez filosofia irakasten, dela bat filosofia, kada konsaliderik argizena. Eta... Idazlea eta... Bai, edo ikerlari, edo ez dakize, bueno, bai... Hauri, ba hortik dantxerti sartu nintzen, da apurbet, beti izaten dut, bai, horbe, ez dakotela epikarik, ze profesinuk hartun doz niri. Osa, ez da esan, nahi egon 16 urtetatik segiten karrera honetan, lan eitxie, ez dakizer, nire kasu ez da hori, nire junai, algunokin jot beti, eta derrepente, ba, bizizek ona edun dozt, eta gaur egun, ba, honetaz bizina, honetaz lan itzen dut, eta... Profesio bat da, hori da. Como berriro ere pompa kenduta edo romantizazio hori kendute, baina bai, jornalaria nola baita esateko. Lehenengo dantzertiko promozioa izan zinean, baita ere Maite Aizpurua, Aizpurua da, bai. Eta beste batzuekin, uste dut, Matxalen zuen irakaslea izan zen, ezta? Matxalen de Pedro. Bai, hori da. Eta gero, hortikan sortu zenuten Orman Poster, Horran posteria sortute egon zen. Igor de Kuadrak eta Matxalenek sortu zauen, eta horrek uste dut sortzi, 10 urte egon ziela horran posterrek bide luze bat okin zauen. Eta bukatukeran, bai Maite, Santi eta niri, Matxalene propasatu dozkun, sartutie, eta hortik sortu zen Antigone, eta bai hortik Tribiz baserri galdue, ze bai Matxalen eta bai Igor lagunduten egon ziren, niri sortuten, ze berez, Tribiz baserri galdue sortu zen dantxertiko gradu amairako lan moduen. Osa, nire TFG izin zen. Ba, bueno, arte estenikutan, alzu gradu amairako lan esteniko bat proposatu, emizu horren teorizazio justifike, klaro. Dosier gintza beti ondo. Bai, eta, bueno, ni justo hor, urte horretan hasi ditzen hemen bizitzen, eta nik beti okin jot oso presente baserri honen dolue, nola baiz, bastante gai konfliktibu izan da gure familizen, zelan erentzi kontuek, ezin konpondu, horrek Euskal Herrizen asko moten dizen patrimonioko dispute horrek. Eta bide horretan ganera, baserri hau erori izan. Orduan nik okin hauen hori gauzi, doluet emotiena, agurbet emotiena hori. Da hor ikertzen, sortu nagoen gauze bat, gero presentan nagoen diru laguntzatara eta onartu inoztien, eta hortik pieza zendu hauet, beran argiztapenagaz, emontzagun pare bat buelta gauze batzuteri, eta hor bai Matxalen eta Igor egon ziren lagunduten. Eta hola, sortu zen nire lehenengoko piezi izen zen da, oso pieza potxolue, oso intimistie, antzerki dokumentalan kokatuta dauen gauzetxu bet, eta oso gustora horrek lagundu dozten, bakarrik jutie lekuetara, zure gauze propio eta intimo bat erakosten Gasteizen, Iruñan, leko batzutan jentiek etxu ezetaz ezetuten eta konfientzia itzen dago, ia honek zer kontaten dagoen, ezta? Eta oso gustora, oso esperientzi politxe izen zen. Eta da nahiko modan esango dugu, nahiko joera dagoela, bai literaturan zein beste arte arlo batzuetan edo arte batzuetan autofikzioa egiteko, baina, klaro, zure bihotza alan edo bai zure emozioak eta historia pertsonala bertan jartzen dozunean era horretan, gero, nola kudeatzen da hori oholtza gainean igoten zarenian, ez dakit beti jartzen zaren horrela edo beste batzutan arekitzen duzun maskara moduko bat edo batzutan gogorra behar duela izan hor azal guztia jartzea edo...
Bueno, Bilustea, ez dakita. gehiz daudan, nik gehiz hau senti izan baten hori, prozesun zehar. Vale. Igual beldurrek hau kontati ondo dau, txarto dau. Gero gauze asko ezien justo holan, oza, bebai, ulerterrezau izeteko dana, fikzionain gendun, eta adibidez, nik kontaten hauen bosatitzen egon zela banan dute, eta bost izen emoten hauzen, eta ezien bost izen horrek benetako jauiek. Bai, ezien nigandik urria egoten ziren izenak, eta usteot errezau zala komunikatu. Osa, bueno, bai iten zuz zure trampak, no? Ez esateko hain konfliktibue, bat ez be, antzerki horretan zerikusirik ez dako gentiek, eta igual ez dagoena beran izena gure egotie hor, ez da. Da gero, egiz esan, zu materiala dako zuia entrenaten zu, ez da, errepikatuten orduen ja intensiadi bajaten du. Ez dako, ja zuretako material bihurtuten da. Da gero, politxe da, justo ikustie, zu ja automatizezun gauze bat, eta zuretzako ja da, no, hartun bustarriz arpizen dimini, hau esan, no, hori dara zu ezitzen, bai alan dabe, gero publikoek asko unkituten zen, oso jenti oso unkitute geratuten zen, inkluso ezetuten dauzken jentiek, inkluso bi arrez ikusi dagoen jentiek nino unkitu itzen zen material horregaz, ezta. Eta hor dinozu, hori da la magia del teatro, no? Osa, zuk ja gauze bat, zure barrotik atasun gauze bat, gero zuk partiture bat sortuzu, iminzu hor koreografi bet, eta eitzen zunien, hombre, evidentemente, imizu konzentrata eta goguaz esaten eta konektaten zure egize kaso hori kontateko, bai ikustie, ostia, hori nio funtzionaitzen da, no? Zelan kodiguek funtzionaitzen da. Eta zuretzat baita ere azkenien bada, como artean dolu hori egiteko era bat, eta gero beste pertsonei ikusten dutenean baita ere, haien doluak edo, bueno, enkarriko dizkiete. Claro, jende asko etorten zen, egupe baserri betez, bai etxe batek dako problema bardinen, ni holan hau, gura zuen gauzekaz, gero beste batzuk konektatezan da horien, igual gehiago, nire mumaz akorda nahi, momentu baten hitzen dagoen eskuko guadaine bat zorroztu, hori zarati ez ema tempora entzun barik, edo iztegize, hori oso politxezan ikustie itxasko esaten dauzenak, gaur egun ez dizera biltzen, oza, Euskal Herriko Museo Arkeologikoen dauzen itxetiez. Bai, karo, jente zarrak, entzunin jauz, kintxela, bustarrize, kortie, badauz berba batzuk, eta esaten zendunien jente nagusi eta jente landaren muko jente nagusi zen arrotasune, ikuste zazune gestuta dana, bai, hori, de repente sentitezan da bien, euren gaztetako garaizek zentzuokin zauena, no? Askotan, nik hori bizi izan dute bai, etxien baserri ingurue oso inguru kompleja du esan da, ze herritxik, los aldeanos, las aldeanas, insulto modun erabiltzen zen gauze bat, eta de repente plaza erdizen, emotie 40 minutu. Euren gaztetako horrek ikusti eta akordati euren atxitze eta mumagaz modu elegante baten da zan, nire muma atxitze zen, ez da egizer. Hori oso politxe zen, ikusti, jendin arrotasune. Bai, eta balian jartzea azkenien gauzak, bai, euskara, eta zure familian. Bai, hori oso potenti zen. Zan ganea, claro, nik estrena dagoen egin, izin zen Azpeitzin, pandemi gara egin, limitrofes y toda la vaina. Eta, claro, Azpeitzi Bermeo, limitrofe, tunel mandu. Tunel. Eta etorzan, de hecho, nire lagun bat bakarrik Bermeokue, arregurikue grabaten etorzalako, da, claro, rollo enpresa, azinen etorri, Javi, eta gero, bertako Azpeitziko lagune betor ziren, claro, izen zen, zelako estreno raro, Azpeitzin hain gauze intimo bat, orduan gero, Gerniken ingendun astran hori, da horretor ziren baina, familize, lenguzinek, iseko, kestak izer, da hor bai izen zen, ja, como katarsi momentu, eta gero Bermion birritzen ingendun, Bermiokube oso politxin zen, akorden gure teknikari zer daldun esan, Miriam, oso magia. Eta, karo, Bermion frontu egin ingendun, orduan, igual, 160 pertsona, 150 pertsona batu zienan, eta, karo, nitzen, eta, karo, humori hobeto ulertuten zen, azkenin oso Bermiotarra zen egiten dagoena, da, igual beste batzutan, informazioe sartzen zen, ulertuten dan gauze bat elez, gara, hemen ja, bizkomikie, gure Bermiotarrona, hobeto ulertuten zen dagoen zen hori.
akabazain antzerkize, akordaten nahi, como, danak altxa, txalo, kasta, oza, de repente izen zen, como, ze, garo, beste punto bat okete zen antzerki honek, gure familizeri zeharkatu izan zona oso sakonki da, inunda zinuen temien. Bermion inunda zinu larogeta irukuek, parkatu, oso potentik esan ziren. Eta batez be nire familize bizitzen zen leku ez hemen, sino berau. Horbe, fikzio bat emon zen, ze bi histori lotzen ziren beste baserritako, eta hemen, telebizenko kakututen hauen, izan nire familizen historize beste leko baten. Hau oso alto dago hemen, hau inundati oso gatza izan, mundu akabata gongo zen, ja. Bueno, horretan gabiz. Olako, ogon ziren tema batzuk oso bermiotarrak, bai, eta akoraten nahi, enroi nahi, Miriam hau teknikarize, onzala negar baten da, ezagoen ulertuten berbabapes testuena, esan zen oso emozionantia, ze, claro, de repente, katarsi beten onzan hor, ezta? Herrizek, euren historizik entzuten hor, euren hizkuntzen, antzerkize bermiotarra zitxe oso gauza raru da, eta oso hori txapen politxentakotez horregaz. Pizten zaizu aurpegie, eta hori baitare lotuko genuke egin gendunean berba. Klaro, antzerkia egiten duzuela orokorrean, eta zu beti egin duzula baitare nolabiteko, mamitsua, eta arrazoi politikoengatik, edo, gutxienez, iritzi bat jarriz. Autu politiko bategaz, bai. Zein? Autu politiko bategaz. Autu politiko bategaz, eta baitare, kasu honetan izango litzateke historia eginez, edo, ez dakit, memoria historikoa ditu daiteke, baita. Bai, guretzako zan batez be patrimonio inmateriala. Askotan instituzioetatik eta patrimoniozun kontzeptu erunde gehiago, badibidez, baserri hau, no? Jo, eze penie, jeusten dauz, ondo gongo zan, hormak hartun, da hasta bere baserri ze egotiel, erdiarokulez. Badako beren interes bat, arkitektoniko, ez dakizer, benetako patrimonizu da, atxitzik eta amumak kontatzu egin historizek, jakitxi, amumak zerre sartzen zan dagoen arribet, eta zorrostuten azten zan, gestuek bat hori arrotzak hemen erutien, itzen genduen momentu baten arrotzak. Hau da, gesto bat, ja ez ikusten, nuk eruten dauz gauzek hemen. Atxine handrak, amantalan, zartezen dagoen hemen, da hortik hordako buke oiotok ize, nik amuma esetu dut bizi guztizien, da nik egiten duten gesto bat da hoi. No, dauz, gesto batzuk, gure patrimoniozun parte izen dizenak eta galtzen duez, ze ez dako erabilerarik. Eta apurbet hortik izan gure... Gero, karo, bakotxak artezan dagoen, lokele da, lagana. Adibidez, graziosu izan, seguk inoiz ez txagu soinueri emon garrantzirik obra horretan, eta jente asko etorten zen, joe, ze politxe mundu sonorue. Klaro, ziren, erramintzek, klin, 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 pum, egurbet jeusten, pla, ure jeusten, como sonoridade hori dana, izaganera oso ritmo geldoko obra bazan, guzan da erabaki genduen baserri ritmo bat okitzie, denpori emotie, aksinu eri eta luzetutie. Eta, hori, jenti ja, berako da honik ikusten da, guretzako oso, niretzako batez be, ganera, TFG bat izen da, superarkiokin bizu, zein dan zure lan hilduen, non zauzen jorratuten, ez da gizet bakin hor. Hori izan batez be, zer dan patrimonio imateriala eta nostalgizen lan hori. Oso interesgarria da, ez da egongo aukerarik berriro ikusteko, edo? YouTubeen. YouTubeen, gutxienez. YouTubeen dau, azpeitxiko estreno hau. Dinamon izan zen. Bai, Dinamon. Eta hor dago, egiz da, ez dala igual boloriko biena, estrenu da, famili barik, nire leheneko kopiezi erakusten hor, como... Zuk ikusi dozu? Tentxinuaz, bai. Bai. Hor da, hori zan. Bale, esan dozuna, arreta ditu dozta, soinuari eseni hotela arreta jarri, baina nolabait gero ez diozue hurrengo antzeslanetan balio hori eman, azkenian bai soinuak zein usainak, memoria ekartzeko, ez dakit herramienta edo. Pasak, usaina oso zaila da antzerkizen gestionatia, ze, azara egon kriston areto baten, edo areto oso txiki baten, de hecho, eukaliptusegaz, zarreran, botaten du, flyerrak emoten duz, eta aksino bat itzen daue bainateke sarreran, usine emoten hori. Gure idei esan hazikera batien, egoti momento bat, non aretu beteten zen eukaliptus inaz. Claro, teknikamente ez kara arrea gantxokia. Ez da horre rekurtsuek ez dakuz, eta problema asko mongo zauzen.
Bai, adibidez, eukaliptusen bai, soinue, ja nahi taukin ju, Vale. ez dakiz zer. Bai, gehiago da, tribizen, ba hori, gauze batzuk guak sinun egon garala, foku imitzen, eta zelan konta, eta zelan batez be, dokumentu errespeta, batzutan nitzako antzerki dokumentala hitzen da nien, hartzen da dokumentu eta gero hitzen da fikzio bat, eta derrepente dokumentu desagertu hitzen da. Eta guk oso presente okin gendun, gure gendule, ni izatie dokumentu laguntzen dagoen pertsona bat. Dokumentu eta usor, de hecho, karro bat ekarten genduen dokumentuz beteta, lan tresnak eta baserriko gauzek, eta gu ez dokumentu ekataten, da lagunduten du dokumentu horreri, zentxun betokitzen, kontestu baten imitzen, da histori bategaz lotzen. Bai, interpretazio aldetik oso gauze sotil bezan, ze benetan gure gendun hori, no? Dokumentu horrek egiz hartzie. Ez horren beste, hartun dokumentazioe eta hortik, historiografikoa. Andres Liman mugide bat gehiago, no? Como de repente fikzio oso bat antolatu, bitu nor datorren. Oi! Grotowski dak bizena honepe. Ez que paradisua da, hau, Hau, antzerkilarizi da. Bai. Bueno, ez dakit lotuko dut, Antigone garai horretan izan zala, gutxi gora bera, eta bertan bai nik ikusi nun Arriagan, eta bai amaieran esan dutzune beste egunien, baina karriko amaiera hori bai zala nahiko despliege, ez dakit hori nola egiten zenuten. Odolena da, no? Bai, ikusgarria, oso ikusgarria izan zen. Baina, bueno, hasiko gara hasieratik berriro, dinot drama greziar bat delako, eta baita ere harremandu daitekelako nolabait filosofiagaz, baina zuek eman zenioten beste berriro ere, ez dakit gorpuztu zenuten, era askoz fizikoago baten, edo ez dakit nola... Bai, horre gure motor potentiena zen garai horretan, beste antzerkigintza mota bat eskaintzie Euskal Panoramiri, beste lenguaia batzuk ikertu, beste modu bet kontateko, hori oso presente okin gendun formie, da oin be bai, hor justo eskolatik urten da, eta formiegaz bastante obsesionata, Igor de Cuadraganera gondala kanpotik, berak de Cruz ikasi zauen, mimika eskola batetik zetorren dela urte askotatik. Eta, berak okitxe zen dagoen ja, como beran estetiki bat gertu hau. Gu besti hau justo hirurek oso gaztiek ginen, matzalen bai egon zen gehiago zuzendaritzatik igual urri hau. Eta, bilera batzutan urte esan dauen asko desobedientziz engaiz, Bale, hori da, bai. Eta desobedientziz, eta hor, matzaleneri lankide batek esan zon, zeitzik izu Antigone irakurten edo montaten, ez da izelan zan. Eta, berrepente, bai, hartu gendun erronka hori, eta, karo, lo pasa que Antigone obri da un kule urron que te cagas, eta como bastante urrun guk egingo duen antzerki gintzatik. Eta orduan hartu gendun, zeintzut izen guretzako gai, estena potentiek hor, eta horretzik bi estena gotezin hasikeretan itzen gendule dramie, fulmine, pipapum, como explique bibiarrez zer dan la sinopsis, da gero hartun, hiru momento guretzako ziela klabiek, eta gure erara konta, edo liste bat zartu gendun 180 Euskal Herriko esesko esaldigaz, edo aldarrikapenegaz, eta bai, holan izen zen, apurbet, hicimos lo que nos dio la puñetera gana. Eta harrera ona izan zen baita ere bertan edo? Harrera oso ona izan zen publiko aldetik, bai betikulez programatzaile aldetik ez, 17 bolo bakarrik lortu gendu zen, inkluso antzerki, Donostia saria jasota gero. Orduen... Zergatik edo? Holan dau, Euskal Panorami, supongo. Dantzan ere nahiko latza dau, baina hori jakiteko... Eskinenez famosuek, ez ezagunek, ez rekorrido duen jente bat, eta eskaintzen genduen hori esan oso gauze konbentzionala. Orduen, arriskue hartzie oso garesti dau gure lurralde honetan, eta, supongo, horra etxik izango zela, inok ez tozku esplikaziorik honek izan zen. Bai, izen zen, gu oso gustora
lanagaz, gentien feedbacka esan como oso eskertute, ze gauze barrize beste forma bat, ez dakiz zer, inkluso sari bete mondozkuien, bai gero zenbakizetan, tribiz baserri galduek rekorrido luzea gaukin zauen. Eski kuriosoa da hau, gertatzen dela maiz, gogoratzen dengoen oin Forbidden Colors diskotxean musikaren kasu bat da, baina haien nolabaiteko kritikak hobeto jarri dituen viniloak gutxien saldu direnak direla. Eta orduan da, bueno, bai, kritikak jartzen zaitu odeietatik, baina gero ez badute programatzen edo. Orduan hemendik egin dugu. Hor harremana ezberdine da, ze hor zuzenine emotentzu, oza, musikie zuzenine erosten daue entzuliek. Ja. Gure kasuen, erdizen dauz, funtzionaizo batzuk, esaten dabinak bai edo ez egotiegu herri baten. Eta gero ja hor publikoa alda sartun edo ez, ja beste, bai ez dako harreman zuzena publikoaz, erosle, saltzaile moduen. Bueno, arriskua bai hartzen zenuten, baina esan como hain transgresorea edo, ez dakit nola baiteko... Ez, guretzako, oza, guk, de hecho, da oin be bai eukaliptusegaz, danagaz itzen duen danagaz, irisgarritasune itxe oso presente daku, oza, gudu egin gauze garaikidiek, beste forma batzu topa, de hecho, gure egon aldizetan denpora asko gauz forman. Ze kontzeptutatik eta igual hor, urri hau gauz, edo errez lotzen du, non dauzen interes puntuek, gero gauzi da hori zelan konta. Eta horre goten gara, denpora asko, bai ez horren beste interpretazio handatik, sino dramaturgia aldetik, komposizio aldetik, ze plano dauzen denbora guztizen hor lanien, eta zer egon biden non batez be, ulergarrize izateko hori pilo bat denbora eskaintzen txago horreri, eta uste dut, bai egize da, ikusle asko espadan drama burges bat, hau da, ez drama burges bat modu pejoratibo baten, sino... Bezeroak antzerkira doan jende gehiena da, mujer de mediana edad, no? Como txuria, ez dakiz zer, bai. Eiz da drama burges deitzen datzon, postmodernu ez da horreri, hau da, egotia zikera bat, konflikto bat, eta maira bat, horreri buruz nago berbetan, dinoten drama burges ez horren beste irakurketa antikapitalista bat. Genti dagoela horretara bitxute, orduen, akordatzen nahi, nira nahizik ezagozten momentu baten. Ez ez dago konbertsazio bat. Ni ordu arte konturatu behar, azteak ez dago konbertsazio bat horretan. Ez dago elkarrizketa normal bat. Bueno, gero pilo bat, azikerakue superpedagogiku zan, espliliketeko, zein zan, obriet, aliketa, esaldi baten itzen gendunak zinuek sartun. Gero dago beste morreo odoltzu horren pesioe berriro espliketen dagoena. Gero bestean, fizikoki oso argiz esan, jefi ez dakiz. Baina nahi izan da como oso argia. Baina nire hori tentsino baten aulan, ez dago konbertsazio bat, ez dut ezagozten. Ez dago konbertsazio bat. Eta, karo, jente batzuri horrek les rebenta, baina nik uste dut hori bile duzelakon. Berez, hori bile jumarik ikusten bazun obrie, esan obragatz bat ulertuteko. Bastante klaru zan, nok hartzen zan dagoen ze papel, da zer performatizeteko. Bai. Da, agian daukagula joera arrazionalizatzeko dana, baina agian beste zentzumenetatik heltzen zaizu mesua eta hori potenteagoa da. Baina, bai uste dut programatzaileen partez gertatzen dela, edo telebistan eta ere gertatzen dela, batzutan txikitzen dugula audientzia, orduan ez dakiz erdan lehenago, ez dakit audientzia berak ez duela ulertuko edo jendeak pentsatzen duela dinot programadorea kontuan hartuta. Uste dut bizetatik dagoela apurbet, bai argi dagoena da, bizetatik egon bidela apurbet hori aldatuten zuteko. Hau da, zuk espazun zure herrizen programatzaile moduen saiakera bat itzen gitxik esartzeko beste gauze batzuk. Da, holan ganera igual publiko gaztiago erakartzen zu, ez dakiz, bide hori espazu zen artistekaz eta herrizegaz alda batera itzen, zuk bakarri geratuten bazan leko baten edo bestien, momento baten horrek arpizien emotzu. Ja oso gatza izango da atzera pausu emotie eta atzutie ber erlazio hori sortuten. Gero bai da, segun ze idea dakozun zuk garaikidien inguruen, ez da izan bidez, beti izaten dut, Euskal dantzak baino abstraktu haurik ez dau.
Osea, oso gauza abstrakto bat da, Bai. ze da, geometria pura, izterra gora, albora, ez dakiz zer, no seke, bai egize da, dantza mota batzu, badatozela tradizio batein, mitologi batetik, ez dakiz zer, da horren representazio batala, aratuztitan zer representaten da bilen, karo, zuk espadakozun antropologi guzti hori buruen, zuzauzen ikusten da, jenti saltoka, geometria, Bai. hori dana. Oso Jentiek como super ondo minimalista, hartzen da, plazak bete itzen diez, gauze super abstrakto bat ikusten. De hecho, dantza kontemporaneo askotan ez da hain abstraktu, igual ikusten zuz gorputz bet pisuegaz, ez dakiz zer, osea, como drama bat ulertzeko materiala emoten txuie. Euskal dantzak da, dana pum, geometria. Eta bai hori da, osea, jentiek ez dau hor posizionaten hori. Tradizioa. Orduan relajata du, ez da ulertu behar ezer. Baina, jo, eta gero, antzerki zeitzuzu esolako zure burue fustiketen espazun ulertu basun ezer, ze igual super ondo pasazu eta zu ulertu ezer. Bai. Filosofiarekin harremantzen da buruan asko egotearekin ikuste. Esan notzune baitare berbain gendunean, azkenien, bai uste dut, dala razionalizatzea asko, Europako kontu bat dala, eta gero Antigonerekin lotuta eta dana, baitare, narrazioak badirudiela, eduki behar duela gatazka bat, hasierako egoera bat, status quo hori aldatzen dauen zerbait, eta gatazka bat, agian ez du zertan gatazka bat egon behar, edo bai, zu nola ikusten duzu, antzesle? Bueno, uste dut badauzela antzeslana gatazka barik, bai gero bai uste dut, postdraman redefinidu dela gatazkie zer da, hau da gatazka alda esan gauze fisiko bat, dakosuna denbora guztizien lurregaz, gatazkak aldiz egon, denbora guztizien aldiz egon mile gatazka, ez dako zeitzik egon gatazka zentral bat horrek egiten dagoena dana kanbize eta peripezi bet, eta uste dut hor dramaturgizek alda hori. De hecho, Antigone bera dinoie oso kontemporaneu dela, gatazkan hasten dalako. Osea, berez da, gatazka bat eta juizio bat. Eta denbora guztien gatazka horri buruz berbetan, ezta. Bueno, badauz, formule ezberdin eta hoz. Lo que pasa que gatazka gomida da edo ez uste, ez da bai da oso raru dala, ze de repente zu egiten zu gauze bat, pentsabarik gatazkarik ez dagoela, bai datortxu bat, baina zu bai, gatazka bat hau. Espazizora urteztia gatazka bata, zeia espazizu zauz irrumpiten, nagizu, oza, eske... Bai. Nio gatazka tradizionala, no? Azten gudak edo... Claro, ez, bai... Gatazka grekoa, oza, rollo, drama absoluto. Hasi status quo bat, zelan aldatuten dan, eta hori ez da zeitzik egon behar hor baten eta bardin funtzionaten dau, edo inkluso beto. Hori da, eta orduan, ohitu beharko dugu publikoa, eta gero bai, zentzu horretan, puntu on bat emateko bai programatzen duten lekuei, bai programatzen dituztenak, antzeslan hauek esan dozu Dinamo, baina ez dakit beste, suposatzen dut autokudeak eta asko, eta leku pribatuak non bai arriskatu egiten dira, eta zu... Bai, da udal askotan be bai, oza, guke leko ezberdinetan sartu gara, eta ondo, askotan egize da, badauzue udal handi batzuk hartzen da baina, bai, gero gehiago izaten da igual herri txikizetan eta holan, non igual ez dago horren beste tradizio ja berez, da adibidez gure kasuen, eukaliptus bat, bakarrik titulu gaitzik eta ze gai trataten dauen, larrabetxu baten gustora hartuko da biez, zeure bebedako konflikto hori, eta de repente antzerkize beste leku batetik sartzen da, eta de hecho publiko asko sortzen da. Askotan arazo gehiago edo beldur gehiago, ze guk egizan azken aldizien bastante publiko okintzu, bai, beldur gehiago dau, areto bat okin jauen herrizetan, historikoki 1970 areto bat hauen herrizen, beldur gehiago goten da, ia jenti etorko badan edo ez, herri txikitxo baten itzen zunien, nobedade bata, eta orduen, jenti batu nitzen da, ze, esemate urte ikusi barik antzerki bete gure herrizen, eta hor bai uste dauela zer pentsa programazio eredutik edo zer irebazten dan, da zer galtzen dan, segun zelan kudeatuten zuen herri bet. Guazen berbetan eukaliptus antzeslanaren inguruan, gainera hori bai badagoela oraindikan aukera ikusteko, ezta? Osea, bira oraindik luzatuko da, iraila arte, uste dut? Bai, datorren artien gu prest gauz itxeko oso gustora ganera. Eta hori bai badirudi, arriskua hartu baduzuen ere, eta orain kontatuko diguzu nondik hasi zinen, baina
programatu dute gehiago, baita ere suposatzen dute Euskal Herriko edozein herri identifikazio hori sentitu dezakelako eukaliptuen kontuegaz, baina, bueno, zu zara ikerlaria eta nondik hasi zen dut? Bueno, bai uste dut alde batetik, Durango kasokan sarizek, emontzola ja, como dimentsio bat, beste alde batetik udalbiltzan ja lortu gendu zen, 17 vuelo, eta gero egize da bai uste dutela badauela fenomeno bat lotute, arduredan gai betela, herri askotan, itxegin dan, edo modu orokorrien edozeinetaki eukaliptu etxarra dela, oso errez, eukaliptu, hori problema bat, hori ez dakiz zer, hori, inoiz ez da hartun, aparte de, egin lan divulgatibu de txarlak ez dakiz zer, asko egin ez, Euskal Herrien pilo bat kanpaina egin horren inguruen, horretaz aparte, marko horretaz aparte, ez da lekorik olako gauzo bat ikuskiteko, ez da. Bada, pelikule bat, Oke Arde pelikuli Galizian izana, hor badau, kriston pelikulo egia dela eukaliptuen inguruen bebai, eta, eukaliptuen inguruen baino, piromanuen inguruen da. Hor dau Piromanuen eta dauden interesak atzetik edo? Herri bat non turismo ezten da sartzen, eta dau piromano bat, ez da oso ados horregaz, eta oso pelikule bat, Oke Arde da, de manual, ikusin bide, manabila bat, Oliver Laxena. Ointala gitxi egon nintzela beragaz rodaje baten, eta ganera audizioen erabiltzen duzen eukaliptuen krakada asko beranati ez da zantzaten, jakin dizun, ostu intxu guzela, si es por eso, coge todos los que quieras. Que majo, vale. Oso majo. Eta, bai uste dutela, prekupetesan gai betxala, eta oso ondo jo dule tekla hori, batez be landaren mutan, eta gero antzes lanan bertan be, saiakera asko egiten du, ez geratuti gai hori landaren muko gauze bat moduen, sino eszena baten adibidez, argita garbi liste bat egiten du, ez da izan bat erabilerana, papelana, irisetan, herrisetan, ez da gizero, guk kontsumo habituetan zenbat papel erabiltzen duen, ez da? Orduen, ingen duen, erlazin hori eta oso ondo funtzionatzen dau, kokatuten dauelako eukaliptuen responsabilidadie landaren mutikanpo. Baita irizen, kafe bat, egunero, take-away baten erosten dauen pertsona batengan. Bai, eta gero baita ere lan erlazioak, azkenien metafora gizara beltzen dozuela gauza asko aipatzeko, baita ere euskaldun ona izatearen zerrenda bat ere egiten da. Oraindik ez dut ikusi, laster ikusiko dut, baina, klaro, lan esplotazioana eta gero baita ere erru guztia jartzea, adibidez birziklapen kontuetan gugan, ez baduzu birziklatzen pikutaragoaz, edo baita ere eukaliptusean, edo parasito baten, eukaliptusak ez dauka errurik, ez da? Hori beste gai beta, erabiltzen dule metafora hori, bazelan kontratatzen dut, Beñat Urrutia, kanpotik dantzari bet, beste disiplina bateko pertsona bat, nian txerkiku nahi, jolazten dute lurjabien papela, eta nik utxat, momentu horreri, eszena horreri, rendimientu atera. Orduen, beragaz dakot training bet, da bera izateko exotikoago, izateko boteretsuago, izateko, nien hau training egitzen benetako efizienti izango dan pertsona bat edo zuaiz bat izateko, ezta? Da hori denbora guztizen presatzen den dikotomi beta. Eta hor tipe estenaka lantzen dugu zelan eukaliptu berez ez da latxarra. Eukaliptuk ez dako ino kolporik. Eukaliptu da kriston arbola inteligente eta oso desarroia duet. Australian leko desertiko baten oso ondo funtzionatzen dauela urkitxigaz. Aparte, zutietan berak zu hartzen dau eta horreganera injar gehiago emotentxo asterako orduen. De hecho, hemen landatzen darin askotan errautxegaz landatzen da, ze horrek injartu ditzen dago espazio hori. Eukaliptu da marabia bat. Bai, beran ekosisteman. Ekosistematik kanpo, ikartzen zuen nien, gurelako lurralde epel eta humedo batera
eta ganera monokultibo modu landatuten zu, ganera 13 urtero itzen zue bai, ganera, oza, dana, hartuten zuzen erabaki guztizek, badizen, diru eri begire, lurre errementatzen dau. Itzen da balkanelize, ez daue animalirik, txorizek ezin dabe abizirik egin, ze lar gaztieti ez, eta lar malgueti ez. Ze eukalitu zar baten abizik aldiz egin, bai, lar gazti badan, ez, oza, dana bihurtuten da zirkulo bizioso bat, gure lurre errementateko. Orduan, hor imitzen du fokue, no? Gure kudeaketan, gure abarizizen, gero, bueno, horretarako be, ganera dauz, momentu historiko batzuk oso klabik izan dizenak. Ze karlistadatan lurreke amortizeteko, industriale saldu, eta lur pribau pilo bat sortu ziren, claro, erabilera pribauen, bakotxak aldau egin beraguna, esto es el liberalismo absoluto, eta horre haitzik, Bizkaien eta Gipuzkoen dakuz baso eredu honek. Araban eta Nafarroan ez dauz horren beste, lur komunal gehiago dauz. Eta beste kudeak eta mota batako eta orduen lur autoktono gehiago dau. Bueno, horlako... Joera aldatzen ari da edo mantentzen dira Nafarroan eta Araban? Ustot baduzela gero eta eukalitu gehiago dauela, bai oso ritmo gelduen, momentuz ez da arrisku bet, bai hanbe, bueno, diru atateko metodo batan moduen, ensegida hartzen dugu zirrikitue. Beste gauze batzuk asko kostatzen datzoi zirrikitu kitzi sisteman, bai dirueri oso errez iten datzo. Meloitzo bat irekiko dut, gero goaz Nerea Ibasabalen testua gaz, eta dana, eukaliptu Santzeslanarekin jarraitzeko, baina guen Jaimen kontua gogoratu dozta Urdaibaien, ez dakit zerbait daukasun esateko edo ze iruditzen zaizun Urdaibaiko. Osta bere da, erabiltzie diro publikue, gana, momentu dauz, zelan da, uste dut urpatzorguek edo ja esan dagoen, imposiblia dela, berez hemen, se suponeke urrarazo bat hauela. Eta ez dela posible, etorko dizen turiste guzti horrek, hori itxi aparte, non eingo dan, zelan eingo dan, batez be, zenbat, zelan da, isiltasun administratibo dagoen horrein ez dago proiektuek, salata asko itzen dago, ez dago eser lotute dagoena. Gero, badibidez, Gerniken bertan, ospital bat hau, da ez dago rekurtsorik, gauze asko aurreratuteko, eta gaztako diez, ez da izan bat izen, 256 milioi museo baten. Bai, eta geltokian, eta bai. Zerotik egiten gut izan, ITB kultura baten urten haber esaten bai, zelan Bermioko batxoki zarra, da antxoki gigante bat, kriston espazizuz dakoz, kriston hori, jeusten dau, diru sobran badako zuien, igual sartun ja dauzen lekuetan. Bilbo industriala bota dute ia dana, ez da, Sorrosaurren ez da ia eser geratu, da bere baita ere esan den fabrika itzelak egiteko alondiga moduko espazio kulturalak edo. Diez modelo batzuk berantzari fusionatzen txoinak, eta batez be inbersorari, eta batez be erabaki horren inguruen urre dauzen gentieri. Gero, hemen, turiste gehiago etortie bitu justu hemen, urre dakoz, hori? Iru, zan esangot, landa... ez da tost. Landetxe, Casa Ruralak ametik dauzenak, oso eko-friendly, ez dakiz zer lortzen zu, badako zuzamen, ez dakiz ema suizo, con sus Hyundai hybrid, aurrera eta atzera, ez da horrek zemate karpen itzen zuen, aparte de karterieri, gure inguruneri, hemen, gero eta biztan legitxe hau dauz, gero eta jente gitxe hau dagoena lan egin lurre, gero eta jente, guzti hori desagertzen du be, Hyundai Hybrid-X atake hau dakune enien. Orduan, bada beste... Diferentie da, ze Guggenheim Urdaibai gauze instituzional bata goitzik datorrena zuzenien, eta sare hau komplejo hau da, ze, klaro, lurjabe pribau asko dau, ekonomi beta horren inguruen, Smurfit Kappa, ez dakiz zer, como makroenpresa batzu dauz,
gure silbikulturiri silbikulturiri esker bizi dizenak, claro, Augusto bai da todo lo contrario, no? Como ez da inongo biharrizenik, beste biharrizen batzutako eskualde honek, eta derbente, ikusten zu hor makro... Bai, eta doble morala, azkenien gero taberna batek jartzeko edo zer gauza, ezin dauela, ez da, eta da, como, a ber, ezin badau jarri taberna batek toldo bat, ez esan gero, kriston museo bat sortu dezakezuela. Hori da. Da gainera ez dugu behar, badaukagu enjein bat bakarrik dauz bi munduan, ez dut uste behar denik beste bat Bizkaian baita. Bueno, ez dakit. Gero dago bai hor, paralelismo bat, ze guk antzerkizeme kontaten duzelan, eukaliptuen kontu guzti hau, Frankon plan bat ala. Osa, Frankok izan dauen, despoblazioarako hitzetan, repoblazio bat ekarri, arbolakaz. Eta horrek ekarko zauelako moduen, lana, mentiru eitxiko zauela, eta hori, da hor, adiez, okear deneko... Osa, Galizian ere egin zuen orduan. Bai, Galizin batez behaz izan, nodo bat hau, da, de hecho, erabiltzen duena guk eukaliptusen, kontaten dagoena, zelan, plan bat egon zala, da, propaganda frankistiek, kontaten, zelan, sartu eukaliptu, sartu pinuek, ze horrek emango txutirue lurreri, ze hemen ez dago ezer, da sartzen mazun eukaliptua, kriston rendimientu dau, honbe bai, Greenpeace eta hor dabiz Luis Taera eta aldi enpresa bat hau ingu dauena egin, kriston zerulosa enpresa bat Galizin eta zemat eukaliptu irabiko zen dauen, zemat erreka ingo zen dauzen kontamine, ze hoi, ganera, beste erabilera barri bet intzatxo gehitzu eukalipturi, dala, eko-ropa. Liocel edo alako mobide bat sortzen dau. Orduan, zuzen hien Amancio Ortega enten datara eko-erropa erosten, zauz, eukaliptu erosten. Paradosa, kristona. Osa, se suma. Ze, karo, ez duik asko klabi dala, ez produzitie. Ez klabi da, produzitie bestera batera. Hombre. Veganoena, bezala, rollo aguakateak jan, bai, da kristona, sartu gaituzte trampa baten, nunda, ezinezkoa, bueno, hemen bizita, bai, zure zoruarekin, agian. Bai, bueno, gauze batzuk, bai, beste gauze batzuk, ezin zuz, bakeruek, lebiz como producía algodón. Bueno, pero bigarren eskuko arropa, no, azkenien hori, bai, bai. Eta hori, junaina lotuten da, justo gu egin urtai bai ingo zen leko astillero hori be, Franco garaien egin dako espazizo bat ala, oin 75 urteko lizentzia eukin dauela, eta oin bukatu dala, eta hor dabil gobernue, lizentzia bukatu tegero, ia espazizo hori, ze berez, lizentzia bukatu de, hori mideken du, eta itxi dauen moduen. Eskarrita argi dago. Bai, Bueno, zuen urrengo antzeslen baterako proposamena usten dugu hor meloia, baina jarraituko dugu eukaliptusega. Urte gertu dabil, barrize, hortik, bai. Egia da, hori gero, bai, kriston, kolapso. Kolapsoa gertatzen bada, ezin izango dira horrelako gauzak egin, hori ere ondo gongo litzatekela. Baina, bueno, eukaliptusena Nerea Ibarzabal ere egondala bertan, eta, klaro, testu hauek, nik batzut entzun ditut bideo baten, eta, bueno, gomidatzen dugu jendea ikusten jutera, pentsatzen, bueno, bai, pentsatzeko ematen dizulako hainbat gairi buruz, baina hori, nola izan da, azkenien sortzea, ezta? Nerea Ibarzabal egon da zuekin ikusten antzeslanak, eta nola junzarie, burdinezko gauza bat izango dalitz bezala, forma ematen. Bai, Ze politze, holan bai. Zaindu beharreko. Guk lan eitzeko moduen, Matxalen de Pedrok eta nik, batez beragazten jot lan denpora, oza, beti, apatute beste konpaini batzukaz. Bai, begaraz lan joten, oza, nepe, parte hartu da. Bai, Matzalen eta biok eman. Iruditzik itzen dula lan asko. Osa, guretzako, gu ez gaizeri buruz berbetan, gu ez ikerketa sakonak itzen, de hecho, eukaliptusen ingendun hainbet eta hainbet elkarrizketa, bai Baso Javieri, bai Tantai kooperatibeko laguneri, bai lan eitzen daugenari, bai inguruen eukaliptutako engentiri, bueno, junginen pilo bat elkarrizketa egiten horren inguruen, eta hor, gaize detektaten. Eta horreri, derbente gurtien asko, irudizek, aksinuek, formak, gorpusteko moduek, horreko ez, probaten, gitxik-gitxike, oso modu solte eta arbitrario baten, oza,
cada uno por su lado, eta como edo bai hau idei, no? Kin gendune, joe, guai hongo esan, metafora irabiltzie, zu zaralez hemen autonomue, eta egiten zu beinat kontrata, ba, horrek zelan aldauen representa be bai, ba, guk dakuen erlazio hau kalibtu gaz, no? Osa, como, hori gu ez, ba, problema gain ibitzen, eta hor gu ez, da gero, ja, gu ez forma hori depureten, eta ikusten, bueno, ametik potentzialiadako, ametik ez, hau testu, en vez de off moduen, emitzen badun ahotxien, hau beto funtzionako da, ez dakiz, hor gu ez, como, ikusten non aldauen funtziona, eta hor, gitxik-gitxike nire azizan sartuten eta torten ikusten ze material dauen, zer gauzen itzen, eta berak, ba, bebai, aportazin ukitzen testu egaz. Hau da, nik bitu honik hau idatzi dut. Da, bebai modu oso libre baten, pum, bale. Da, guk itzen degen duen hori hartun, prozesa eta berari bota. Da, ozta berak rebota beste gauze bat. Osa, denbora guztitzen izen da, erlazioe holan. Gu berari bota gauze bat, berari gu beste bat, konbertsazio bat esatilez, da gitxik-gitxike, ba, gu ez, jo, hau hemen oso ondo, eta gu ez ja kolas bat itzen, da gero ja bai, amaieratan ikusten zunien, bueno, dako zu estena bat, exotismo inguruen, dako zu estena bat, konsumo inguruen, beste bat, biologikoa hau, beste bat, matarrasa edo tala da, bestie, zue, bale, ba orain, dakule borradore orokor bat, ja potentia ikusten duna más o menos, hor azten gara ja perfileten ondo personajiek. Osa, honek ez dako zentzunik zuk esatie, sino nik, zioztak ezer, dakin hor. Eta hor guez, ja orokortasunien, batez ben matxalen, Pedro, kanpotik egon dala hori irakurten, ba orokortasun horretan afineten, instrumento bat elez. Baina, orduan bai ordena da, dokumentalgintzan eta hola moduan, badaukazu esenak eta gero como pizarra de psikopata no, eta jarri nola... Tal cual, guez hor postik ekaz, badakuz como gauzek eitzen, eta de hecho, momentu baten, off hau uzan du erabili, egon ginen bai, tribiseko mobidetik, como guzantzagu emon, benetako elkarrizketatan super gauze politxek urteten ziren. Eta horrerik usantzago emon espazizue, bai egize da, hartu zauela horriek tono oso komiko eta parodiko bat, da de repente abots erreal bat, ritmo normal baten, pum, nos llevaba al subsuelo. Eta orduen, engendune da, testu horrek hartun eta testu bihurtu, ahotsatan. Da askotan, gu berbatan gauzela, eta gure testuek eta ahotik urteten dagoen testu hori, da Maribin ahotsa, Jose Luisen ahotsa, ez dakiz zer, oso presente daku, nor dagoen berbetan, gure bitxartez, momentu horretan. Baina, bueno, gero ikusliek ikusten dago, testo bat. Ja, baina, ze polita hori, gorpustea, berri hori hainbat pertsona gorpustea, eta ez un momentu... Bai, da batez behin lagunduten zu asko kolokaten, badakizun nondik berba egin, nondik dagoen esan da, como ikusin zuzenien testu hori nondik sortu den, ze grinegaz edo zeren kontra, zeren alde. Claro, orduan kontue da, prozesua bera dela superinteresgarria da esan nahi nuena, da elkarrizketa hauek... Prozesu da hobiena beti. Jo, baina hori, ez da erregistratuta geratzen, ez, oza, antzeslanak gero kristonak dira, baina gira da, elkarrizketa horiek nik irakurriko nituzke gustora, ez da, ontzungo nituzke? Oza, nire grabata. Bale. Jo, ez hori... Gero bai, material pribaue, pertsona batena, jotolan, zabaldu bai, niretzako prozesuak diez, da ikerketa lan bat. Oso, atletitako hori, ikerketa lana, eta gero da, erabiltzia ikerketa hori diskurso bat sortuteko, da gero, ikertutie ze formadakon ikerketatik atasorasun ondorio horrek, no? Ez interesgarria. Bai, oso bastante akademiku da lana, bai da gorputzetik egiten den ikerketa bat, orduan oso interesanti da. Gero, antzestutik bai, oso guai da, oso divertidu da, ez dakiz, bai egiz da, momentu batetik aurrera, zu ja asentata dako zu lan hori, eta ja interpretazio balak gehiago, joko lan bat dau gehiago, publikoaz ze hartu eman sortzen zuen dago, horbe interesanti da, bai, beste pelikula bat. Claro. Baina Gernikako Lobak eta horrelako ezagutzen duzu Gernikako Lobak, claro, testigantza horiek baita ere gordetzea, ia da pribatuak direla, eta azkenien baimena askatu behar dozule, baina nolabaiteko errepositorio bat egitea gauza horiek gordetzeko. Patrimonio material. Claro, ez que horreza bat dinotzut, eta
Azkenien, agian ikertzaileak helduko dira leku batetik eta ikusiko dute antzeslana, eta antzerkia ikusten dutenek heldu daitezke gero testigantzetara, interesgarria litzatekeela, baina... Bai, gero, bada, da gai bet, pilo bat ikerlari dauzela, esan, pilo bat jente dau dakizena honen inguruen, jentik iritsi bez, pilo bat itxaldi itzen diez, bada honetan inguruen, pasake, bai lortzen zuen antzerkiz egaz da, igual itxaldi iretsунgo honestan jente horreri engantzatie eta gai horretan sartzi. Azkarin itxaldi batera duna, itxaldi ere due. Militanti dana horrena, horra due. Gauzi da, el océano azul. Donde no hay, ez dagoen lekuen, zelan sartzen zuen zuk diskurso horren, ze bestela, berez, leko batera bat zuzen jakinze zeiritxe dako zuen, eta hori, interesantia da bai, ze betingo zuzak ondu horretan. Gure lana apurbet divulgatibo hau da. Ez que arrazoia guztiz deko zu horretan, bestela geratzen delako superendogamikoa, da azkenien bai ikerlariak ikerlarientzat berbetan, edo feminismoa gaz ere batzutan gertatzen dago, eta pena bat da, komunikatzen ikasi behar dugu bestera baten edo... Zelan heldu beste leko batzutara, zelan egin atraktibo gai hori. Horretako gauz, horretako uste dut nik egonbiko ginela artistek apurbet lan hori itxeko, formi emoten interesadako gaizeri eta hori herriratzen. Bai, eta, hori ere, asko dauka zer ikusia filosofiagaz, azkenien, dala como puro texto eta razionalizate horren bidez ezagutza bermatzea, edo beste bide batzuk erabiltzea ezagutza hori bermatzeko eta zabaltzeko, eta oso interesgarria da, lan guztia egiten duzue, pieza guztiekin. Gero egizea informazio asko galtzen dela bidien, adibidez eukaliptunan, Bekaro, ezin jo egin PowerPoint-ment. Claro, hori da. Antzerkiz ditzen gabiz. Orduen, azkarin sormenen prozesu bet, diskriminazio prozesu eta dauzko batzu sartzen ditzenak eta beste batzuk ez. Eta hor, sartzen da, petxaten dune, benetan interesantiena da, edo bien adaptatzen dela antzerki formara. Eltzen zaizuna, beste leku batetik agian esain mentala edo esain hainbeste informazioagaz, baina horretarako dituzte liburuak eta esan dozu batzuk. Pike gentiri gaizegaz, no? Hori da. Eta hurrengo gaizegaz, juteko, oin sortzen zabizien edo hasi berrizarien obra, baitaren matzalenegaz, hasi zarela edo, konta iguzuzuk, kolapso. Apurbet gure linean segiten du, eta gabiz hor desaskundien gaizegaz. Ez dakigu ondo, ontsen momentuen, zertaz jungo dan, zelan ingo dan... Ez da izenburua agian ez da fikoa da? Kolapsoa, momentu, uste du, igual gero beste bat, ez da problema bat. Momentuz gure buruen kolapsoa deitzuten da. Eta, hor gauz, landu gurin gai hau, desaskundiena, kritike bat gudu plantie, askunde, zentxunbako askunde oneri, eruten dozkunera... Askunde, gainera, no? Askunde, entre comillas, askunde ekonomiku dalako bakarrik, eta gainera trampa bata, ekonomizik izin jau soporta askunde hori, beste gai potolo bata bai, urrengo elkarrizket. Denbora guztizen gabiz deuda baten sartzien, gizarten moduen ekonomize, bai modu pribauen eta bai modu publikoen, ze gure gobernuek deuda baten dauz, eta horrek sortzen dau ilusio bat diru bait dauena edo askunde bat dauena, bai ez dago askunde hori, ez da existiten, ez dago non errotu diru hori. Orduen, ekonomilari asko dabil, zezaten kolapsuet, agertuko dela harin hau edo gitxi hau. Eta desaskundi dela bide bakarra. Orain, galderi da, izan dazkuna, humanidadiri da, desaskundi emoteko kolapsue bidu, hau da, kapaz izango gara ikasteko, desaskundi itxeko izango gara kapaz kolapso ekonomiko bat emon barik, edo kolapso bat bidu, blokeo bat, pom, eta... Zer uste duzuzuk? Nik uste dut ez dula ikasten. Ez, nik ez da. Uste dut ez dula bastante negatibo nahi horretan. Bueno, realista, ez genio. Antzerki honek gaz gudu, gai honeri zenbat emon, plazan imini,
bebai modu humoretsu eta jolasti baten, parodiko baten presenta gai hau eta esan, bueno, hemen gauz, jakin deigun hemen gauzela eta jakin deigun identifiketen ze historiko ze gara egiten gauzen, gauzela askunde, zentzun gauko askunde baten, non, aberatsak gero eta aberatsa hauek eta pobre hauek. Be aberatsa beste iziput arte aberatsa hauek, ze gero diru hori ez da existiten. Bai, modu faktiko baten botein imoten zoie joku honetan, bai, beste nire hor eboleko programan honek Pepe Mojikak esatezan da, etor da txola ez dakiz Hermorroi Amerikako aberatzen dela, da zantzola, da bizela inventaten sistemak pobriri diru emoteko, zeia, joko ekonomikue blokeiten hasi, euretako egitiro dana, orduen gudu hori planti eta beba ikutsagu emon honeri, ez du gure egin bakarrik hauze tragiko bat, sino hortik emon volumen bat eta foku emini zer dan, benetan, elementala. Guztiz, bai da. Zer kitzen dozkun humano, zer dan bierdune, zerez, hor guretzako artie eta antzerkize da zalantzak sortzeko disipline bat, publikueri astinduteko, esateko, ni nahi hau, nahi, noiz nahi, zer daute egin, nire erabakiak balio du edo zerbait egin dezaken, no? Karo, bai, hori, galderak erein, zozelan, eta, ontsa ez lan honegaz bezaiatuko gara hori itzen. Hori bai, horretaz gain, ezin jut asko goizago esan, ez da zela ningun, bai aldu esan, bai Nerea, bai Matxalen, gauzela hor, eta aktore moduen dauela Txubio, Maite Mugerza, ekipazo bat gauz hor, soinuen egongo da Asier, ekipazo bat. Eta saiatuko garala, alik eta hobien itzen eta alik eta aberatzen ari zetie, gure herrizentzako eta zentzune aukitxie guretzako oso importanti da antzerki batera sartutin eta urtetien ezberdin egotie pertsona hori. Eta bakigu ez dakule gaitasun super revoluzionario bat, inbidizen aldaketak politikan eta herrizien inbiditzela, gu eskala inor mundu solo bateko. Bai, gure lana da nenien, saiatuten gara, alik eta hobien itzen, pentsaten duzen aldaketa horretan gehitzeko erramintza bat izateko. Ze polita. Egongo gara bi, esan dozu 2006-erako izan dela. 2006-eko urtarrien edo torko da. Kolapsue. Hori da, aurretik etortzen ez bada, gainera orduan ja guztiz realista izango da antzeslan. Duen moduen mundue, ez da adelantaingo badazko benetako kolapsue. Espero dugu ez eta itxeingo zaituztela. Gero bai, gomendatu nahi notzun, gomendioak falta zaizkigu gainera. Nik, en fin, seria, dala Malviviendoko zuzendaria, webserie hori egin zutela Kanariasetik oso ondo dau, en fin, motza da, baina da, como kolapsoa eta gero gertatzen dana, eta ez gainera ez, da pentsatzen dutela mundua guztiz amaituko dala, eta orduan jendea txoratu egiten da, baina gero ez da bukatzen. Orduan interesgarria da planteamendua, agian hausnartzeko edo, en fin, bai, gero bidaliko txut. Eta bestea zan, kolapso dituriko serie bat baitare grabatuta plano sekuentzia. Bastante inspirador. Baina zuena humorea dauka, menos mal, porque hori oso gogorra da. Antzerkiz da, beste, como tono parodiko hau beti izango da, ez da izango hain, gehiago izango da. Aprobete lehen nintzen, atxo hitz esatzuten, zelan, antzerkizek distantzitik itzen daulan, azkani serizek, zinematografizek, empatitzik itzen daulan, eta hor sartzen txu mundu horretan, eta sartzen txu agobizuez, takizer, beste erabaten amoten da, como autorrekonozimientue. Antzerkizek distantzize, gure ustez behintzet, edo nire ustez behintzet. Antzerkizek funtzionabi dau erakusten txunien trampa dana. Eta niretzako antzerkizik gero eta guapo geti ez da gero eta potenti hauek erakusten txunien guzur dana, zelan dauzen guzur hori eraikitzen, ze horraitzipe bai adibidez, gure eukaliptuek diez tripode batzuk eta argi bet, oza, como artifizioe erakustie oso importantie da, batez be, horrek emoten txulakon, distantzi eta humorie, hori da, bai, humori da, artifizizuez, azkanien egiten dan hori,
ez da reala, da grasizia emoten da, eta da parodi bet, eta zuri buru ditzen zu, bai, horrek emoten zu distentzi bet, material hori aztertu alizeteko ez zauz hain barruen, margena dako zu. Eta bizi dauteko bestela, nik uste baita ere beharrezkoa dela humore hori, bestela depresioa bakarrik geratzen dalako batzutan, bai. Eta hortik duen nire gomendizue, dala casting layer, oin dala gitxi ikusi nauen Andrea Jimenezen lan bata, Andrea Jimenez makino bata, asko gutxat, eta lan hau izauen casting layer dala, ustartzen dau, beran autofikzio baten barruen, berak aitxeaz dako zen gatazkak, aitz despota bat, okitzien konfliktu, zeure burugaz, eta aitxegaz, eta eitzen dau hori ustartu, casting beteinez, lier bat lortuteko, rei lier bat lortuteko, eta ganea beti erabiltzen dau aktore barri bet. Beti sarrak, aktore, sarrak, 58 urte durako pertsonak. Eta hor, niretzako oso eredu argi beta, eta nik ikusi nagoenien asko eskertu nagoen, ze askotan zinetik ekarten duen tendentzia baten antzerkize bihurtuten da, como gauze kodigo askoz be cinematografiko hau bet, askoz be emozional hau bet, askoz be leku oso mikrosensible bat. Eta niretzako nik eskertzen duten antzerkize da, dispositibo erakusten dagoen antzerki. Eta hemen denbora guztizen, dakizu guzurre da. Denbora guztizen zauz ikusten, pertsona bat pinganilluaz, testu dako txogina esaten, da esaten txogina, zeak zinioin bidauzen, da zelan bidauzen. Eta joko horretan, horren beste guzur ikusten zuen joko horretan, eta artifizio dana erakusten zuen guzur horretan, derrepente, egizek agertuten dizenien, egi horrek agertuten diez dimentsio baten, eta emozio ditzen zoie publiko moduen, ze zu jokuen zauz hor, eta uste dut dela antzerki klase bat. Aparte de obra oso bat, oso entretenidue, oso ondo funtzionatzen dagoena, da benetan alzula relajazio guztiz esan, gentiri juen, ze ondo pasako zuta guztiango datzu, como, klaru. Horretaz gain, da antzerki klase bat, esateko, antzerkize hau da, artifizizu erakustie, distantziz erakustie, da hor, benetan, agarraten txu. Claro, distantziatik hurbildu, bai. Hor dako zuzuk ikusle moduen gaitasune, eta moten txu, ze berez, ya me pongo filosófico, teatro, da, itzen dago referentzia, al sitio de ver. Osea, butakan dago foku imintze. Eta hori uste dut apurbet galduintxela askotan, lehenko teatrupe ziren, abaniko bat ele ziren. Gente ikusitzen zen eureri, osea, denbora guztizen guzurre bizten dau, eta foku dau publikuen. Zer sentitzen dau publikuek, zer dau pentsaten, zer no seke, esan teoria berri beda, emoten zen ordainketa, gentieri juteko teatro ikusten, Grezian. Osea, da inbertsio bat, herri zenitzen dana, kritiko izeteko herri hori, gero hauriak eber, zelan dauen teatro hori bideratute, segun zer pentsateko, ezta. Bai, uste dut, ni oso obsesionatan hau beti horra itxultzigaz, definizioetara itxultzigaz, ze uste da teatruek hori bidagoela, distantzize, artifizizue, erakustie, eta hor ganera, itzen da, bebai distantzize, zinetik. Osea, beste disiplina bat bihurtuten da, ze bestela bihurtuten badun antzerkize, zine en vivo. Ja, ez dauka zantzurik. Bueno, ez da hitz, ni estos asebeteten, ikusle moduen, behintzat. Gero, antzestutie, beste gozo bata. Bai, nik uste dut, antzerkize gure badauen beran bidie egin, topa emi dagoela hortik. Arte ezberdinak dira. Izeteko forma bat, eta beran mekanismoen indaga. Ez horren beste kanpora begire, no seke, sino zein da antzerkizen mekanismo, no zeitzen dau. Zeitzik zinen bizu, ez da izen bat €1.000.000 zinestuteko espazizun zauzela, eta gero antzerkizen itun zolan gauzama kamera lentan, eta objektu betitzen zolan mobidu, eta jazta.
no? Osa, como, da hor dau, antzerkizek emoten txun potentzialiadi, no? Como, beste kodigo bata. Bai. Eta jokue, argitzitzen mazun jokue dela, jenti super gustora dau jokun sartzien. Ez da biharri jongo, ez da izan bat milioi erropa pagaten edo argize pagaten, ez da gizet bakin bat, da gauze medieval bat arkaiku da. Total, Eta, bai. uste dut hori dela, beran diferentzizieten txona. Eta- Eta hor agarra bigarala, antzerki izaleok, sortzaileok, eta bai ikusliek hor ikusi bidabela, ostea. Hau beste mekanismo bat da. Bai. No? Musiki beste bera mekanismo dakon moduen, pintxuri beran mekanismo dakon moduen, antzerkizek beran mekanismo dako. Ba, defendatuko dugu hori, gogorarazten dit hiperrealismoa. Azkenien, pintura hiperrealista eta argazkilaritza, ez da, Claro. berdina dela, Bai, da, pintura ez du argazkilaritza izan behar. Virtuoso bihurtu ginen gauza Hori da, bat. hori da. Baina ari magian falta zaiona, edo beste kodigo bat dala baita ere. Bale, plazera handia izan da, eta mila esker, Jonander, utziko zaitu ja, lasai, hemen, paradisuan, eta, bueno, egongo gara adi. Zeu guzti.